aite zan, gu pastorea esaten dugu, baina, Bai, pastorea, bai. Ardin esateko. Aite, ardi ikasebili izen beti. Nire aitita, bai, aite naite. Egite zan ardi ikas. Beti biliara ardi ikargu, nire txikitan zite, 14 urtegaz eskolea eritzi, ikizi ginduen apurre, gero, segintzen, ardi ikos. 14 urteaz edo lan hasten zinen... Bueno, hasi lehenago, aite gara dauntan dazean, bai gero, 14 urte eskola itzi, eta jo intzeko orbera, ardi giri, baina batu gaztein, da horre gauz egiten. Aitek urduen erotoan, Arroako Refugio Federaziokoa, montañeruna. Oto zan aiteango behar egiten, oto zan, da ni txabolan oto nintzen, ni telure behar egin ordu gazteak hangoak, jote nintzen bai urdien aitegan. Da mazkan dut, gero inuntzean atzera txabolara. Atzera bardin, ardi bat duiznea, gaztein, da holan bilte nintzen.